Common Voice Mozillaren proiektua da. Helburua hizkuntza teknologia munduko ahalik eta hizkuntza gehienetara eramatea da. Gaur egun hizkuntza teknologiak pribatiboak eta garestia dira. Horri buelta emateko guk zerbait egin behar dugu eta hortegatik Librezaletik proposatzen dugu auzolan digital bat egitea. Auzolan digital honetan helburua 10.000 ahots ordu grabatzea da. Ahalik eta ahotsik anitzenak, emakumeak, gizonak, euskalki desberdinetako hiztunak, ahalik eta zabalena. Parte hartzea oso erreza da, norberak etxetik egin dezake, baina antolatuko ditugu ekitaldi kolektibo batzuk nahi duen guztiak parte hartzeko.